Bueno. 1, 2, 3. Brutal. Juancho Trebol. Badakizue dabil batetik amarrera inglesez kontetan, vale? Barri piriko txugu, venga, entzun Zuentzako, hau invitauentzako. Juantxu frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari trainolari, Juantxu Trebol. Da, bueno, Kristina Mardalasen eskutik, abesti hau beretan eskertzen dut txegu, ja bihurtu da gure laixi hartzen, da laixi erratiko ikono bat, himno bat, ez? Gure laixinger lehiaketako himno bat bihurtu dugu. Da beste barik, zontzako himila guentzako ez dakit laixinger lehiaketi ezagutzen duzuen, bueno, bertara ekartzen dugu, abeslari ezagun, ez ezagun bat, niko ezagun edana, baina ez dakigun ordan, abesten ekartzen dugu gure laixi errati honetara. Eta, bueno, gero gure entzuli, parte hartzen dabe, sartzeko sosketan, ez? Ekartzen dugu zein bate opari. Oikuen ez dakit, zelan doien gure lehiaketie, sosketie... Zaitxo, hola. Aipatzen ibili naz, gure inbitau eri, bueno, laixinger lehiaketi zelan doien, unakartzen dugule abeslari iskutu bat, eta sosketatzen duguzula hainbat gauza, ez? Bai. Gaur egun ez dakiz, zelan dauen sosketi. Rigorako otzara bat sosketaten gabiz. Hori da. Rigorako otzara... Aste bakoitzien urtetan da irabazle bat, irabazle horrek deko papeleta bikoitza, ila maieran egiten dan sosketa erraldoirako. Hori da. Sosketa erraldoian urtetan da, kaso honetan, irabete honetan, rigorako otzara bat. Rigorako otzara... Potente bat. Ekarri zindugu, bueno, bizio geskendiako zagardo botiaz beteriko kutsak, ia painde geizek, kataskako bonuek. Eta sentimo bat bez, itxibarik, zelako sarizek aldozu esan erun, gratis, laixia errati gainik, Hau zuontzako, imitauentzako eta entzule despistauentzako, bai? Funtzionamendu hau da. Beste barik, hasiko gara gure laixinger lehiaketiegaz, eta, bueno, lehenko eta bain, goratuko dugu, harinako azteko abeslari iskutu ezein txan, ez? Venga. Adiskide bat bazen Orotan bihotz bera Poesiaren egoek Sentimentuzko bertsoek Antzaldatzen zutena Plazetako kantare Bakardadez josia Itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia. Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Maitasun guztiz biari dozku gure abeslari iskutuek abesti hau. Entzulio, ze polite, ze onda abestute, ze sakon, Bai. Gitarretxoaz da. Jarriaz da, oso benetan eskertzeko da. Hau izin zan, harinako azteko laixinger lehiaketako abeslari eskutue. Bueno, berez lau aukera. Lau aukera monginu zen, bai. Eta jake gaur deko guzen hemen invitau batzuk eta ez da gizien ordan. Eta dudan egon die, norri izango da. Botako guz aukerak eta erraz matzen duzuen, ez? Ez dakit hau dizue jaso guzen bebai? Bai, badauz, bai. Baina lehenengo haurek ez datie. Hori da. Venga. Aukera, Mikel Merino, futbol jokalaria, errealien dabilena. B aukera, Mikel Erentxu, kantautorie. C aukera, Mikel Moreno, kauta taldeko abeslaria. Eta D aukera, Mikel Sopelana izorretako gazte. Bai, gaztie. Izorretako gazte. Gaztegera gazte. Super gazte. Arabotza, gitarri, azonda, arabesten, goxo. Pentsau pixkat. A ver... Norra da. Ardiela aukera, aurreko gaita hoz. Futbol jokalaria izango da, pues...
Bueno, a ver, Maitane, baina Zan dau, Ja, eske pista gainetik. izena bigarna dira, Bigarna Mikel Erentzu, eta dala kantautoria, Mikel Erentzu mitiko, eta ze aukera Mikel Moreno kautako abeslaria. Nik uste hori, Mikel Moreno. Mikel Moreno. Kautakue. Moreno! Kautak zea bestidekoz, bentsatan dugu eta hautza, Bueno, personal da bardine. Ez que ez dut asko entzuten. Nik bez. Esati arren, baina bueno, Está pasetan. a tope. Badakizuen hori guztiak asko? Gure entzuleri eta gure A ver, gure entzuliepe, erantzunek. behar dozku ez erantzunek, audizio bitartez ganea eskertzeko da, zuen berotasune igertie gure irrati honetan. Mikel Merino dabil, futbol kontuekin, ta sopela nabarriz, gazte kantuekin. Duda daukat Moreno ta erentzunekin, baina geratuko naz lehenengoarekin. Eupa! Baina geratuko naz Mikel Morenokin. Mikel Morenokin, justo! Brutal, Ba, justo, esa bitxarto, brutal. justo, esa bitxarto. Peyu, o sea, garelako justu, o sea, bueno, barkatu. O sea, es que nik emongo noetzean directamente de bari papeleta bikoitza, o sea, Bai. es que gure tesare. Bai. Es que Merezela. es que Ze polite, zelako dikazinue, Bai. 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 Ganera, asterik azte, barikuro, Bai. barikuro, horre gotna... Eta gero eta audio Kristina, bai. audio obia hauek Hori da, entzuten, gu beti Bertxotan. eskatzen dugu, ba, bueno, guztienako ez, gure entzulien abotzape, irratizien egotie, berotasune eskentzin dozkulako, eta azkenien be joku emotetzelako laixinger lehiaketiri, eta justo beti agor, eskerrik asko, Hortxe, justo, besarkara bero Leixingarreko bat. ikono bat. Bai. Ikonoa, Justo idolua. eta Kristina be bai. Bizek. Bueno, eta bigarren Erantzun, audiozuekin, ez? Osondo. Aupa laixiar, ia Mikel danen hartin, Mikel Moreno esangot, kautako abeslarixa. Artin, Ederto. abeslarilla. Hau berritxo aldeko Bai, antza badeko, bai, Bai. berritxo inguruko, Izarri eskorra. Artin, Izarra. ez dakit pa. Bai, Bai. bai, bai. Itxile baiko. Urrin ibili ez, ezta? Ez die bili oso. Ez. Bueno, ez dakigu, Ez ez dakigu. dakigu, ondik- niño. A ver, Ez Ez dakigu. dakigu. Ez dakigu, bueno, beste barik barrio errepikatuko eskerrik asko, beti eskatzen dugu Bai, audizio audizio. bitartez gero, txapi emongo dugu, audizio bitartez erantzune Bai. botateko. Ez dakit. Beka, guazen Erantzune botako. erantzuneri, bai, Venga. Kaixo, Durangaldeko Laixiar irrati librearen entzule guztioi, Mikel Moreno naiz, kautako abeslarioia, eta nire bakarkako ibilbidea hasi berri duen musikari eta abeslaria. Eta, bueno, aste honetan, ez dakit zeintzuk asmatu dezuten, edo ez, baina bueno, ni nintzen Xavier Leteren Salvadorren eriotzean kantua abestu duena, espero dut gustatu izana, eta bueno, hemendik besarkada handi bat entzule guztioi, aupazuek eta ikusiko gara. Agur, besarkada handi bat. Jo, eskerrik asko, eta placer. Olako dedikatorizak benetan. Bai. Bai, oso polita. Bai, ondo, Ganea audizio be xamurtasunaz Bai, batazko, bai. irtena gustorain jauela eta... Gipuzkoako azento horrekin. Bai, arra. Nungo da, donostiko hainbeste... Letxugia. Nungo da, Mikel... Nungo da Mikel Moreno, bakizue nungo da? Ojalá Ez dakit. Ez dakit nongo da. Irai, pues. Bueno, ba, eskerrik Gaurtik asko. aurrera isortar zara, Mikel. Bai, Nacionalidade benetan, doble benetan. iraziozu, gure laixia errati honetan Eskerrik parte asko, hartziarren, benetan. benetan, eskerrik asko, gure laixinger lehiaketan parte hartziarren. Bai. Bueno, eta, bai, Ez, barkatu. bota. Bai, ez. Bai, ez, bai, bota. Ez bueno, sorteo biko dala, baina, bueno... Bai, Bai. Eta ingo zuek. Venga, Atarako vale. zue papeleta. Bai, ja. Graban biogu, txoin. hori ja, Bai. jakin jogu entzun Vale, dugu abeslari iskutuen abestize, Txin. entzun dugu abeslari iskutu ezein zan. Eta oin, Papeleta bikoitza. gure papeleta bikoitzan izan irabazteko herrigorak eskainiriko otzara eder bat, papeleta doble irungo da hau, A ver, tamborrak, Bai, barrio do... Venga, tamborrak. redobli, Izarrak. Izarra! Toma! Izarra! Izarrak. Dana izarra. justue. Jo, barriro ditu bikotxegu izarre. Ja, eske berritxure ditu eta se Izarran Izarra. telefono baku, ala. Bai, eukimiko ginen, ez? Bai, hemen egongo da. Hortik ongo da. Nik- Bai, eske... Karo, ezi. Hone gauzak ezin jogu zaldez aurti prestauz, Claro, guztiz, Ez dakigu. aleatorio da sosketia, así que bueno. Nik ja lo dudo, ukiti, baina... Ez hemen dago, hemen dago. Baiko, Venga, ba. ja. Laixia erretiko telefonoa. Kablea, Honek ezin da Hortik deitu. ezin da ditu, eh? Hortik ezin da ditu, Ez, vale. ez, Magnetik, ez, zibot, ez, ia ez. ba. A ver, Ja, ba. A ver. Ia ba, esango dugu, 6, bideratzi, bost, Ez... txatxa zen. Txantxa, izarra entzuten masabiz, ez... Lasai. Ez dakiz,
Bueno. A ver, zaten dozkun izarra, aurreko enbe ditu. Egun ematen gure txartu ipini zen bakiz, no gartzen da. Horre... Karabantxeleko amama bat. Sí. Hola. Sí, hola, buenas. Kendu jo zu fundia, Aimar? Zein? Zure mobilari. Ja, fundieko ala. Ez ala. Oso se pasabete mobilen, Benzatzut. Kendu fundi eta ipin nizu, benetan. Fundi ez da gizlan kendu, ez hau telefonu esan niriela. Bueno, esan, eta oin da. Oin kendu kotxezu, behizulako mobil poitea. Ze marka da? Ez esan. Hau, Laixiar. Laixiar mobil. Ja. Laixiar mobile phone. Venga, deitu. Jod. A ver, hartzen boskun izarrak. Aupa izarra? Bai, epa. Aupa? Nor usteozu garela? Nortzu gara? Laixiar irratiko. Hori da! Aupa izarra! Zela sabiz? Bueno, jakin deizun, errigorako, otzararako papeleta doblietoko jatzule. Bai, ez da. Ondinoz jatzu tokau, baina papeleta bikoitza ukingo dozu, ja maieran errigorako otzara eruteko. Otzara paregabea. Zoragarri. Zoragarri. Gustora jango zuru otzarako produktu egitzela dieta, Anera kilometro zero kuek, así que... Bueno, ia... Ondino ez dakigu ira hasiko zuen, bolitu bako zu, sebeti ditzen dutxu guzuri, baina... Ta nun sabiz oin izarra? Nun sabiz? Baserri zen? Birrian? Bierrien, no, ez dakini ba. Ez, bierrien. Gintonik askuan da, baserrian, Izarra ikuste. Formal. Gaur formal toketan da, bueno, ondo. Batzutan be formal toketan da, ez da? Bai. Barrandi, gaur formal. Bueno, Izarra, eskerrik asko parte hartziarren beti gurekin. Bai. Zura audizuek oso ongi etorrizik izaten dira. Ondo, entzungo zaitxuet, ditxerra da ez biedo. Ederto, nahi dozunien. Primeran, batzegi olaintxik. Vale, ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Izarra, agur. Agur. Bueno, ya está hartu esku. Izarra jota flipaute, Bai, baserri zen egon dela. Baserri zen. Ingerra gatzen, txoizu gaten bilerko parrandarako, haupa Izarra. Bueno, hau izin da gure asteko irabazlie, boleto doble irungo dau, hileko sosketa erraldo ireko, errigorako txara produktu eruna lizeteko. Baina, hileko soskete ondino ez da heldu, eta astion be, asteko sosketi dakargo. Bai. Hortako, bueno, beste persona eskutu bat ekarri dugu abesten. Persona eskutu eta gero esango gu zelan parte hartuta guzti hori, bale? Beka. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, that I put down your words. How wonderful life is when you are in the world. Bueno, hau izin da gure aste honetako abeslari izkutue. Ez dakigu ze hizkuntzatan ibilean abeste, baina bueno, baina oso fuerte da, ahotsa potente deko, Wow.
potente deko. Bai. Aukera batzuk pentsa duzu, bai? Bai. Lehenengo aukerak eta gero zelan parte hartu edo aldrebes? Bueno, lehenengo zelan parte hartu. Bueno, dakitzu moduen, lehen esan dugu, txapi sartzen dugu astero, barikuro. Mesedez bidali audizio. Mesedez audizio bidali, gure gu irratizien bezuen berotasune da zuen agotza behigertie, guri benetako ilusioa handiz egiten duzku. Eta, zuentzako bestakit gauza divertigarri bada. Horretarako, abeslari eskutu ezeinan jakiten bozue, idatzi WhatsAppez, alba da audizioz bidali erantzune, 6-4-0-3-7-8 zenbakire, eta bestela irati, zer egin alda berantzuteko. Bestela gure sare sozialetan, Facebooken, Twitterren edo Instagramen, gure WordPress horrian, laixiarratia.wordpress.com, edo bestela YouTubeen bebai itzialdi iruzkinek. Hori, hainbat aukera dago zuez. Hori da, eta hau izan da gura bezala diskutue, pista batzuk egon ikusten baitan. Baina, aukera pentsa guz, eta erabaki dugu pista direkte bat emotia. Bat zuzena, potentia. Gure laizingerra, astenetako laizingerra da, gora etorri, taldeko. Ene bada. Pertsona bat. Pista ona, baina. Taldekide bat. Osa, hemen benetan akotau dugu asko norri zinaldan, ez? Bai. Gora etorri taldeko. Gora etorri. Gora etorri. Bai, hemen Durangaldeko talde garrantzitsu bat. Bai, ya esan dago, así que ya está. Aurrera. Entzule asko basauzie, ez zuzena Gora etorri talde ezagutzen. Ipini zuen Googleko buskadoritan, odana delakuetan, mogien ipini, Gora etorri. Horri ikusiko zuen nortzu dizan partaidiak, eta basmatu izue, albada audizio zehantzu 6-4-0-3-7-8 laure, da bestela sare sozialetatik. Oso harin esan duzu, barrio esan bizu. 6-4-0-3-7-8 Esto es temporarik apuntetako, a ver, barriro. 6-5-0-3-7-8 Ederto. Hola, bai. Bueno, botako guzla aukerak. Venga, esan. Eta bosgarren bateri, txalo bere bat emongotzea. Parkatu. Eta bosgarren, vale. Eskitxegu bat kanpuen. Konfiantzi dau eta bai, jakin. Bai, hasiko gara. Aukera da Katalin. Katalin? Gora etorri. Bai, ez dugu zuzango abizenak. Katalin Gora etorri. B aukera da Magali. Magali gora etorri. C aukera da Mirari. Gora etorri. Eta D aukera da Julene. Gora etorri. Eta D aukera baina kanpoen geratu dana Aitziber. Parkatu eskerrik asko. Parkatu Aitziber. Ordura Aitziber ya está directamente. Lau aukera deko. Eta Anjon ez da aukera bat? Anjon ja ez da gora etorriko taldeki. Ja, zaiti da gora etorri. Baina Anjon ere. Parkatu Anjon. Txalo bero bat. Bai. Indako lan guztia baitik. Beste barik, bakigu konkretuki... Zorretako marka iztiarren me bai. Ahí está. Bai. Karo, etz. Hori da. Tal cual. Da, bakigu, Gora etorri taldeko kide bat dala, lau aukerak hor bota dagoz, beste barik, zuen erantzunen zain geratzen gara, eta espero dugu urrengo hastien zuen berotasunen meni gertie. Parte hartu izue, Rigorak eskainiriko otzara eder baterun aldo zue. Beste barik, eskerrik asko Maitane irati, tekniko eta Sorginolako bosera maile gonbidatu hori. Zuri Aimar. Hori da, eta hau izan da dana, urrengo hastien etoriko ara gehiagoaz. Hori da. Eskerrik asko horregotiarren. Agur. Agur.